Aina, bazenekin olagarroak 3 bihotz dituztela eta urdina dala eren odol koloria, eske, olagarroak la hostia horiet. Pero nahi, eta niri horrek zer? Mesedez, esan aldoztezun nahun joan bargaren noin? Men eskerrera... Ez, urrengoan zan. Nahi, mesedez, konzentrau. Igual zeitzen du hemen, tio, ze dau? Abeitu, esango txut. Azken aldien ikustutut nahiko bakarrik, eta esaten danez Euskal Herriko kuadrilletan gatsa dela sartzea, ara darotxut, zuk be lagunek egiteko. Zizate oso kuadrillena, eta hori gainera estereotipo da, tio. Haru nahi, sartu ezela kuadrillaren baten, eske zeteko zuz lagunek. Ze kuadrilla, ni goztora naun bezala, Ainoa, tio. Bitu, eske gana topet kuadrilla supermajo bat, irakurri, biale ostena. Zera kuadrilla supermajo bat? Bai. Zaila kuadrilla bat, bitxu ez da zu. Nahi, monek ez tozta konbenzitzen ezetako, Aupa bikote, gaurkoan arratia baiarara zatozi, Arantzako herrire. Arantzazuko herrire, ondo irakurri, irakurten bestakigu edo. Bale, barkatu. Aupa bikote, gaurkoan arratia baiarara zatozi, Arantzazuko herrira hain zuzen. Gu izatez igorrekoak gara, garbe auzokoak, baina bazkariek hemen egiten ditugu. Txikitatik ezagutzen garen kuadrilla bat gara, ekipoa izena dakona. Gure berezitasunak hainbat dira, sokatira horien artean. Euskadiko finaletara heldu gara noizbait ta dana. Bueno, eta gehiago jakin gure badozue, etorri beharko zarie. Ordu batetan Montero tabernan ikusiko gara, zehozer hartzeko eta elkar ezagutzeko. Gero arte. Sokatira talde bada, Ainoa. Eta zer, kuadrilla bat badire. Ezetz, joe, ondo nago. Zer ezetz? Unai, mesedez, eske, ez teko zuz lagunik benetan, sartu bazarela kuadrillaren baten. Vale. Sokatirako talde bat izateko ez dut ikusten inor forman, Bakarrik txikiteroak ikusten ditut. Ja, a ber, hor, igual badut talde bat, baina horrek ez tegitxurarik, ez? Eski hau bitila etxarra izan da, tio. Haru nahi, lasai. Bitu, antxe dauz, guazen. Horrek? Sokatira indala pare bat urte itxi debe. Bai, hori egin. Eski nausixak dea, tio, madre mia, tu. Ainoa, baina eski... Alga joan, mesedez, eski nire gura zuen edadekoa da. Nahi, ez? Ta zer, positibismo apur bete do? Ze positibismo, eski ez dut ulertzen, ez dut kuadrillai, tio. Unai, mesedez, mesedez. Hilak faltan dake ja, osea, eski... Ta zuk ez da zupentzetan hau inoz jauziko jatzule do? A ber. Ez, Ainoa, ez, tio, mesedez. Beru nahi. Jode, benetan, tio. Hostia. Maria, bueno, mostito bat, ez? Hemen hartzean da, ardaua, baltsa edo zurie. Como Dios manda. Hori bakarrik eraten da gizori zauzenean. La suseguit tienes este cosa podrik. ¿Seré perfecto? Ya, sí, ya, exacto. Nitxako kuadrilla. Nitxako kuadrilla da familie. Osea, nik beti bizinez eurekaz, da nitxako direz, etxekoak. Azteko zan. Estamos tontos. Hori erateko. Bueno, vale. Joder, barkatu, tío. Es que Ainoa, es que... A ber, nahi. Es que te gustatzen, Bueno, tío. joan da hartu beste zeo zer da, jazta. Ni menez arriko naz, Barka, tío, hostia. Mania las nenas. Baina hemen kuadrilla honetan, la rumana deitzen diate. Antza, esaten dutenez, langilea naizelako. Naiz eta 12 pertsona garela kuadrilla honetakoak, baina bat egiten dugula, beti gara bat. Jaki zeitu zen, hemen esamena dauela eguneak abetan, Eta hori zelan da ba? Ariketak egin behar dire. Urruan, albazari etorri, edo ez hemen nivel bat hau. Haune, por ejemplo, hain bepi indez oposizioak. Ez que no. Bueno, hori guretan abe egi ez da, Kaixo atxaldeon, Aitor naiz eta kuadrillako azkeneko inkorporazioa naz. Eta zema ditu lau dira, dos. Zirri gaur. 3, 2, 1.
Kaixo, nire izan Aitor da, eta kuadrilla honetan ez dugu moterik, edo... Matea, quiero y no puedo. Non dago, osea, no entxen sartu bat, tío, hostia, eski juten dia danak, eta entxen, eski, zini kuadrillan ez dut, puta madre, tío. Entxen jaso biota budana, eski, sin más, flipo. Ainhoa! Puta, broma, tío, eta ez dut ulertzen hau, tío, eski, sin más. Hostia. Aino, que menut ez eski bakarrik uste hor jasotzen dana, eta bentsi ze hostia da biz, tío. Netan, falta ostana, tío. Joder. Ainhoa! Joder, benetan, tío, non da oso honek. Pereza. Ainhoa, ze tokatzen da, zetan gabiz? Berandu zatoz? Bai, Baskarira gaina, uste ozta zuen eri hor bakarrik jasotzen dana. Zagardo pixka datea behu. A ber, zeiten duzun, Iti honen jutorrite zuzer jakin beharko zuiten, ez? A ber. Nik botatzen. Gutile, eskolan estotxo erakusten ez zebezala. Más o menos, ez? Más o menos, da nada, más o menos, bea. Zeuzer ikizin beharko daiten, ez? Hemen bizimoduen. Ez dakit, a ver. Geldi. Honena izingo da ikisteko honegaz. Zegit estotxot ikusten bat edo ondo. Horregaz? Bai. Hobeto. Subvención. Ni así, esto ni mucho la hostia, ni así, ni así, ni con máquina. Ni así. Bueno, ya la cogí. Hau suelta, nik etxe behixa. Paso. Esto queda Me llamo Pepelu y me llaman Pepelu. Es José Luis, evidentemente, pero me llamo Pepelu toda la vida. La vida toca ganar y perder. Yo siempre gano. Unai lotxati da, ez da? Bai, bueno, guztiako gotea bere etxean bera bakarrik. Bai, ez? Eta zer, ez deko kuadrilladik? Bueno, bai, baina nahiago dago etxean egon gitarragaz eta gauzek joten. Bai, eta zer, guztaiako joten gitarra? Bai, joten daudanetarik. Ba, zelako ondo. Daki zer esan behar dut. Deko bat, bakarrik, Lupek eta Lupe, naz. La mujer de Burgoitio, betikoa. Hori, eta nahiko. Bai? Nire izena Jose Luis, eta gehitzen doztie Heredia. Por trapichear. No por trapichear en el sentido vuestro, Ez que egiten dute saldu eta erosi. Horregaitik. Bega, Josetxu, dana? Espetakular, Mejorable. Amarretik amar. Mejorable. Perfecto. Ese es el amar. Mejorable. Amaretik zazpie. Botako dugu sokatirako tira bat? Sokatira? Bai, talde ba. Eta galtzen dagoen, platera garbetuko dizu. Eta garbituko dozu eta hotxik garbitu. Venga.
afecta. Jubilados, Encima, ahora más seguridad social. Venga, va. Arranca el coche. Bueno, tale, bauka ekipoa! ¿Cómo pega ya que es Master Mama? Japa, ekipoa. Ba, bi, oi, bur! Ni naz Luis Ángel, eta kuadrilla honetan naz txirri. Ezingo gara, ezin do bio. Ezingo gara, Hori da. Ta. La anécdota, guapa. Anécdota, guapa. Fuimos a Bárzola, chavales, a Bárzola, a las cuevas. Hostia. Vamos a la Bárzola eta... Bueno, utikotan, vamos a Masi urte, Da, murciélago, fafas murciélago. Ra, guatxean du murciélago bat. Bizi, Amela zeringu. Saguzarrak. Bueno, Saguzarrak. la cosa es que... Igorrera, 15 urte, Elai, discoteca, parejas, novios, no sé qué, no sé cuántos, reservados, dagu, pedazo de murciélago. Itxakoak horretan besterik, sodontau murciélagoa, pareja guztik reservado eta menudo follón. Vale. Bueno, dale, ya botado la chupito, dale. Abade caso, como son estudiantes. A ver, sí. Chirri, ¿qué jugada había? Nik ez dut zer. Ese Ez, nik ez. Handa guztiak etorti ziren, bera hori danak etorti ziren. Aki tema. atractivo natural. Bai, baina nik ere ezerin barik, Eta bestiok Ezerin barik, eta gimnasio joan barik, eta ezerin barik. Porque era bon. Hau da, bai. Berak ez zuena nahi, beste antzat. Lo que él lo quería. Chirri dejaba las obras. Naizta etorri barri sentidu ikara, ondo aguantau dugu joan gara mugara, anekdota artean sagardota baba, zuekaz egin doguz barreta algara, urrengo baten barriz ikusiko gara. Venga, Roma! Eskerrik asko danagaitik, dana onda kriston ondo, oso ondo paseogu, eta bueno, guagoaz. Eskerrik asko, bai. Riendo, bai, egun guztia pasatu hemen. Baina, baina, ondo pasagote. Ez que jakindote, ez que benetan, Oi, jakindozu. Ez, guapo egon da, egitetan. Txitxas, Lupe, ez dakitze, ez. Ondo. Bai, dana, oso majoak emanak. Horrengoan jubilaun gana. Bueno, ikusiko. Bastante daukatu. Ez, plana badau, horrengoan jubilaun gana. Bueno, vale, baina, eta gidatu inbezu bromia da, ez? Bueno, a ver, arrazoia dekozu. Moskortuta, Hemen, raz. ardeko mendeko manta bat. Hemen ingulo, eta jazta, eta moskorra hemen. Nik taksiko bat eskatzen zuz. Ez da bromia, benetan hemen ingulo. Bota silla, txelantza eta lo. Errati pixka jarreko, lo bitxako, bale? No he de olvidarte nunca jamás.